Bi saio eskaini ditut. Nire helburu izan da, nolabait orain hasiko dugun diakroniaren modulua kokatzea. Atzera begira jarri gera gradu ondokoan, batez ere atzeak zer erakusten digun ekartzeko gaur egunera, diakroniaren irakaspen horiek ekartzeko, eta bi saioetan pixka bat nagusiki hortan saiatu naiz, kokatzen diakroniaren atal hori. Orduan, hortaz aparte aurreko edizioetan izan dira hainbat hizlariren edukiak ekarri ditute klasera, Xamarrenak edo Koldo Zuazorenak, eta baita ere saiatu naiz kokatzen aurrerantzean modulo honen barruan diakroniaren irakaspenetan etorriko diranak gaiaren arabera. Pixka bat nola koka ditzazkegun elizaren ekarpenak edo lokala lantzearenak, Eibarko euskararen historia sozialaetik zer dakagun ikasteko, edo elizak euskararen ibilbideari ekarri dionaz, edo pixka bat kokapen hori egiten. Nire hitzaldiaren izenburua izan da, emakumea, gizonak eta euskal kultura, eta nire helburua izan da pixka bat egitea emakume eta gizonen arteko egoera lotu euskal kulturaren eta euskal kulturgintzaren gaiarekin, eta egin argazki edo mapa orokor bat, eta baita ere eskaini mapa hori egiteko egon daitezken azterketa ardatzak. Orduan, batez ere denbora gehien egon naiz pixka bat diagnostikoa egiten, eta hasi naiz ideia orokor batzuekin, esanez momentu honetan Euskal Herrian esan daitekela aldaketa nabarmenak eman direla generoari dagokionez, edo emakume eta gizonen egoerari dagokionez, eta ez hori bakarrik, baizik eta aldaketa testuinguru batean gaudela, horrek ez du esan gura derrigorrez gauzak parekidetasunerantz joango direla, baina bai gaudela momentu interesgarri batean. Atzerakadak egon daitezke, baina momentu interesgarri batean gaude. Gero, hasi naiz pixka bat aztertzen arloz arlo zenolako egoera daukagun, eta nire interpretazioa izan da gaur egun euskal kulturgintzan ondoen dauden arloak edo kontzientzia feministari dagokionez esan nahi dut, direla batez ere bertsolaritza eta literatura, eta gero beba hirugarren arlo bat feminismoarena, feminismo hartuta mugimendu eta teoria moduan, niretzako feminismoa Euskal Herrian bada beba euskal kulturan beste arlo bat, kontuan hartu behar dana, baina batez ere hori aritu naiz literaturaz eta bertsolaritzaz pixka bat ikusten hor ematen ari diren aldaketa batzuk, noraino bai, noraino ez, zeintzuk diran trabak, eta zeintzuk diran eragozpenak aldatzeko edo ez aldatzeko gehiago egoera. Eta gero proposatu ditut 5 analisi ardatz, argazki orokor honekin jarraitzeko, eta 5 ardatz horiek izan dira, bata izan da emakumeen ikusezintasuna, eta beste aldean emakumeen gain ikusezintasuna, bigarrena izan da euskal mitologiaren interpretazioak eta ajeak, hirugarrena izan da maskulino-femenino edo emetasun-gizontasun dikotomia horren mugak, gaur egun nik ikusten dizkiodan mugak, eta esentzialismoen arriskua, laugarrena izan da, hainbat euskal arloen berrikuspen beharrezkoa edo nik ikusten dodana, eta izenburua jarri diot ardatzoni ez gara hain progreak, eta bosgarrena izan da zentroak eta periferiak. Orduan, bi hitz esango ditut ardatz bakoitzari buruz. Lehena zen ikusezintasuna, gain ikusezintasuna, eta hor, esan nahi izan dodana da, hemen daukagula ez bakarrik emakumeak ez daudela sortzaileak direnean adibidez ikusgai, baizik eta batzutan aitorpen problema daukagu, eta aitorpen problema bat daukaguna emakumeekin da askotan egiten zaien aitorpena dela kolektiboa, baina gutxiago izen propioak aipatuz, izen propio gutxi ditugula euskal kulturan, emakume izen propio gutxi, eta beharrezkoak direla. Bigarrenean adibidez, euskal mitologiaren ajeak, hitz egin dut euskal matriarkatuari buruz eta Mariren mitoari buruz, eta hor esan dodana da, hor egon direla euskal kulturan azkenengo 30 urtetan interpretazio asko mito hoienak, eta nik horren alde jotzen dut, interpretazio asko egon daitezkela,
eta guretzako oso baliagarriak dira adibidez hainbat egilek egin duten interpretazioa Marirena, Mari rebelde, insumiso, eta ez hainbeste matriarka, edo Mari ama, edo, ezta? Eta, bueno, hola joan naiz banan-banan ardatz hauetan, adibidez, azkena izan da zentroak eta periferiak, eta, bueno, hor proposatu dudana da, ardatz hori izan daitekela baliagarria ez bakarrik ulertzeko emakumeak non gauden edo zer egiten ari garen, baizik eta orokorrean ulertzeko euskal kulturan edo euskal kulturgintzan non dauden hegemoniak, non dauden, nortzuk dauden periferian, ze harreman dago hegemonia eta periferia hoien artean, niri iruditzen zaitu oso interesgarria aztertzea orduan, nortzu dauden non, baina bebai euren arteko harremanetan zer gertatzen da. Esan nahi dut, periferian gaude emakumeak gehien bat, baina egiten ari garenak nola aldatzen du zentroan dagoena, ezta? Ze derrigorrez egon behar du hor harreman bat. Bueno, eta beste hainbat gaitaz hitz egin dut, eta bueno, nire asmoa izan da, erakustea bebai, azterketa feminista bat partziala dela, beti, baina edozein azterketa euskal kulturan dela partziala, eta orduan partziala eta osoa, eta orokorra. Orduan, feministek egiten ditugun lanak edo ekarpenak edo, partzialak direla, baina orokorrak bebai eta baliagarriak direla ulertzeko euskal kulturan non gauden, zer egin nahi dugun, eta bar, eta bar.